Mm? Mm. Mila zazpire hon dagoita azkoitiako etxe beltzan jaio zen. Oinarrizko ikasketak amaitu ostean, atzerrira bidali zuten bere kultura prestakuntza hobetzeko. Solasaldiak antolatzen zituen bere etxean, eta bertara biltzen ziren provintziako aitonen semeak eta jakituria handiko gizonak. Euskal Herrian ilustrazioaren ideiak zabaldu nahian, Euskal Herriaren adizkiren elkartea sortu zuen, eta geroago, bergarako erret seminarioa.